arratsaldeon guztioi. Egun oso berezia, oso hunkigarria da niretzat egun hau. Zuek guztiok hemen ilusioz beteta ikusten zaituztete delako. Arabatik, Bizkaitik, Gipuzkoatik etorritako gizon emakumeak, baina Nafarroatik etorritakoak, Lapurditik etorritakoak. Irailaren 25ean ezingo dugu denak bozka eman, baina guk badakigu hau herri bat dela, herri oso bat dela. Eta guk hori dakigun bitartean ez dugu etxiko eta herri izaten jarraituko dugu gauza guzti guztien gainetik. Jende asko bildu gara bai, eta oso pozgarria da, baina ere lankide eta lagunek esan duten bezala gizon emakume asko falta dira gaur hemen. Asko eta asko milaka eta milaka kilometro egiten ari direlako Frantzia, Frantzia eta Espainiako errepideetan barrena, beraien alaba, aizpa, ama, anaia, osaba, senarra edo maitalea 40 minutuz ikusteko. Lehengo egun batean lagun batek esaten zidan bezala, kristal zikin baten atzean maite dituzten, maite ditugun pertsona horiek ikusteko. Jaso dezatela behintzat, gaur ona bildu dugun ilusioa, eta jakin dezatela ozen esango dugulako, oso ozen esango dugulako, etxera ekarriko ditugula, Euskal Herrira ekarriko ditugula, ekarri egingo ditugula. Gure aita kartzelatik irten zenean, ni neska txiki bat nintzen, oso txikia. Kosta egin zitzaidan berarekin bat egitea. Eta apur bat koskortu nintzenean, berarekin bidaiatxo bat egin nuen. Naparra da bera, eta joan ginean, Tafallara, Olitera, joan ginean Tuterara, Lizarrara. Joan ginean Iruñera, eta ibili ginean Gaztelu plazan, Estafeta kalean. Eta gogoan daukat, Foruen monumentuaren aurrean aitak esandakoa. Espainia beti saiatu da gu zapaltzen. Hori esan zidan. Eta monumentuan dagoen plakan jarritakoa irakurri zidan berak ahotsaltuan, nik ezpaitakit oraindik ere irakurtzen ere banekien. Gu, gaurko euskaldunok, gure aitaso ilezkorren oroipenean hemen bildu gera, gure legea gorde nahi dugula erakusteko. Hori dio plaka horretan. Eta gu, gaurko euskaldunak hemen bildu gera, gure legea gorde nahi dugula erakusteko eta aldarrikatzeko, eta egingo dugula esateko. Han pasado unos cuantos años, la verdad, bastantes años desde que hice aquel viaje con mi padre por Nafarroa, él recién salido de la cárcel, de las cárceles franquistas. Iba a decir que respirando aires de libertad, pero eso no lo voy a decir porque no era verdad en aquel momento. Pero había conocido las cárceles de Franco y entonces viajar con su hija que había conocido en la cárcel fue un gran premio para él. Pero este pueblo sigue hoy exactamente igual que hace 100 años o que hace 200 años, teniendo que reivindicar su propia existencia, teniendo que reivindicar su propia lengua, con gente que se dice moderna, moderna y civilizada, que riéndose a la cara de los euskaldunes, despreciando a todos y todas los que habéis hecho el esfuerzo, el gran esfuerzo por hablar la lengua de este país, tratan de dividir a este pueblo. Lo vienen haciendo desde hace siglos y siguen tratando de hacerlo. Pero no lo van a conseguir. No lo van a conseguir. No lo van a conseguir porque responderemos con una sonrisa.
Responderemos con una sonrisa llenando los euskalteguis, descubriendo los grandes placeres que vamos a encontrar al aprender euskera. Responderemos con una sonrisa. Desde Euskal Herria Bildu, la oferta es bien clara. Amplios acuerdos políticos con el impulso de una mayoría social de este país para conseguir un nuevo estatus, asentando en el derecho a decidir para construir un país compartido, un Estado vasco independiente y soberano que no tenga que pedir permiso a nadie y mucho menos a Madrid para andar con la cabeza bien alta. Para fomentar la cultura, para fomentar la investigación, para decidir cómo tiene que ser nuestra educación, para decidir cómo tiene que ser nuestra sanidad, cómo tiene que ser nuestra universidad, para desterrar la precariedad, para desterrar la semiesclavitud a la que están sometidos miles y miles de mujeres y hombres trabajando en unas situaciones límites, para establecer unas pensiones dignas para nuestros pensionistas, en definitiva, para hacer un Estado digno, un Estado decente y un Estado solidario para todos los hombres y todas las mujeres de esta tierra. Eta eskaintza argia egin dugu, batez ere Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Podemosi, baina baita gainerako alderdi politiko, indar sindikal eta giza eragile guztiei ere. Eta zer erantzun digute? Ba, Kanada esan digute Podemosekoek, Kanada. Eta bada aukera bat, baina jakin behar lukete, Quebecek egindako bi galdeketak alde bakarrekoak izan zirela, unilateralak izan zirela. Hau da, Kanadaren gogoz kontra egindakoak izan zirela, eta hori jakiteko Wikipedian sartzea nahikoa da. Kanadako argitasun legea 2000-garren urtekoa da, unionistek erreferenduna ia galdu zutenean egindakoa, eta argitasun legea deitzen diote, baino edozer gauza da argia izan ezik. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleari esaten diogu prest gaudela Madrilera azken saio bat egiteko, azken bidaia bat egiteko. Guk argi ikusten dugu muturrean emango digutela, zaplastekoa emango digutela. Baina begira, prest gaude arrisku hori berriz ere hartzeko. Prest gaude. Oso gauza simple bat eskatzen diegu. Adostu dezagun joan aurretik zer izango den biharamunean egingo duguna. Oso simplea da. Adostu dezagun zer egingo dugun biharamunean, zaplastekoa hartzen dugun eguneko biharamunean egin behar duguna. Eta horrek erantzunik ez dauka. Hain zaila alda esatea urrengo egunean zer egingo dugun, Urkullu jauna, hain zaila alda hori esatea. Tan difícil es, señor Urkullu, explicar qué haremos al día siguiente de que Madrid nos dé con la puerta en las narices, es tan difícil. ¿Por qué? ¿Por qué robarle la esperanza a este pueblo? ¿Por qué dejarlo una vez más expuesto a lo que diga España o a lo que diga Francia? ¿Por qué? Eta gure eskua berriz ere zabalik dago, guk badakigulako herriaren interesen alde egiten. Miren Larrion egonda hemen, berak badaki ongi zer den herriaren interesan alde egitea. Bakartxo ikusi dut, beraiek badakite Nafarroan aldaketaren gobernua lortu alizateko zer den herriaren alde lan egitea. Guk badakigu zer den hori. Aitaren bidaia kontatu dizu eta aitarekin egin nuena. Baina ez dut bukatu, Amaiurren ere egon ginen, Amaiurren ere bai, Gaztelako armadaren aurrean tinko eutsi zieten gizon emakume haiei omenaldi txiki bat egin nahian, Amaiurren ere egon ginen aita eta biok kartzelatik atera zenean.
Herri honen sufrimendua ordutik eta onaino oso gogorra izan da. Oso gogorra, ordutik eta onaino oso gogorra izan da herri honek pairatu behar izan duen sufrimentua. Biktima guztiei, zortzaie aitortza. Haien sufrimentua gure sufrimentua da. Haiekin empatizatu behar dugu. Besteen larruan jartzeko ariketa egin behar dugu. Herri honek azken mendean izandako zauri mingarriak itxi egin behar ditu. Ongi itxi behar ditu, berriz ere zabaldu ez daitezen, berriz ere haietatik zornerik atera ez dadin. Esan dizuet, eta amaitzera noa, gaur niretzat oso egun importantea da. Hemen gaudelako, hemen zaudetelako, ilusioa barreiatzen ari gerelako. Baina gaur 23 urte, nire bigarren semea jaiozelako. Nire aitak eta nire amak, eta nire aurrekoek erakutsitakoa ematen saiatu naiz, eta zerbaitetan asmatu dut, hemen nunbait dabileta. Eta bera bezala daude beste nire lau semeak, bost ditut eta danak mutilak. Hemen daude. Eta daude zuenak. Honekin esan nahi dudana da lekukoa eman dugula, lekukoa emana dagola, hizkuntzarena, justiziarena, herriarena, elkartasunarena, maitasunarena, lekukoa eman dugula, eta beraiek hartuko dutela eta zabalduko dutela. Eta Peruk eta gainerako nire seme guztiek eta seguraski zuenek ere badakite ongi Iruñeko foruen monumentuan dagoen beste plaka batek zer dioen. Guk, euskaldunok, atzerritarrari ostatu ematen diogu, baina ez dugu nahi haien uztarria jasan. Aditu ondo gure semeak, hori dio plakak, nik esaten dut aditu ondo seme alabak, aditu ondo. Ez dugu inoren uztarripean bizi nahi. Ez dugu inoren uztarripean bizi nahi. Entzun dezatela etxean, lanean, lagun artean, merezi duen toki guztietan. Ez dugu uztarripean bizi nahi. Independentzia nahi dugu. Agirre lehendakariak esan zuen bezala, nahi dugulako independentzia. Gora Euskal Herria librea, gora Euskal Herria askatuta!